Aizola dutxa, zen moduz? Ondo. Ongi etorria, txapera ongi etorria motera joanaz, baina ez dut zuten mongo zeure etxea bebadalako, zeure kolaboratzaia zarelako. Bai, holako bizitzaren gauzak, aizkolarekin hasi eta arkatzarekin bukatu, baina bai, sarritan batzutan ibiltzen gara eta bueno. Ez da jenteak zure faseta hau ezagutzen dauen, hemen txapen bai, baina zen nahi dute, nondi datortzu? Artikulista... Ba ez, berez inoz, berez bai, nire sare sozialetan eta bai gogoetatxoak egitea gustatzen jatela, eta gero, txap sortu zanean, harremanetan jarri ziren, eta, lehenengotan esan, ni baino jende hobeagoa edo jende gaituagoa egongo da horretarako, ez? Eta esan ez denez ez, baina, guzteko jakun bazu besartzea horretan, eta azkenean baiezkoa emon, eta hortxe indoaz, ez da, iruz palau edo esan diren. Eta, hori ez, iritzi artikulu bat edo idaztera zoazenean ero, ez dakit, zeran aukeratzen dozuz gaiak, ez dakit, esan nahi dute, zara aktualidade jarraitzen dagoen persona bat eta horri buruzko gogoetak egitea gaitik, edo zure intereseko gaiak, edo zelan egiten dozu? Bai, batzuk izaten dira nire barneko pentsamendu eta orokorrean normalean gustatzen jata bai atemporalak izatea, ez? Badakigu, tapek edizio bat darama bai, eta askotan idazten dozunetik agertu arte tarte bat pasaba alda, orduan gai momentuko aktualitateko gaiak izite askotan arrisku hori deko, ez? Baina bai, aktualitatea bat jarraitzen dut eta horretan bibiltzen naz, baina normalean gehiago igual norberaren iritzi, edo norberaren ohitura, edo norberaren pentsamendu askotan fikziozko pentsamendu bat bai, edo horako zozo. Holan ezaguna esan daigun, dan jenteak askotan ez da nahi izaten bere partzela pribatu horretara jenteak sarbidea izatea, ezta? Eta bakotxa barruan daikonak gehiegi be erakutsi nahi izatea. Zuk ez teko zu beldurrik zentzu horretan zure iritziak emoteko, zure pentsakerak agertzeko? Ez, egia da, gai batzutan danok deko gule bildurra, edo danok ez dugula esaten askotan pentsetan duguna, edo baina orokorrean ez da barazorik, norberak pentsatzen dagoen esatea gauza on bat da, eta azalaretzea bai, ez? Eta gero iritzi horietan askotan norberaren pentsamendu modura azaldu aldozun zerbait, igual beste batengan ikusten dozun zerbait bada. Orduan, emoten da aukera jolas hori praktikatzeko eta jendeak esateko hori, zer da, zuri gertatu dago zerbait edo, izalik. Ikusi zaitugu, honetaz aparte, edo beto esan da, entzun izan zaitugu, Atletiken Europako partidu batzutako esatari bezala. Ikusi zaitugu, euskerarekin lotutako eta kirolarekin lotutako gala baten aurkezle bezala. Komunikazioaren mundu honek erakartzen zaitu? Bai, egia da bere garaian nik ere izan dituela, ez? Badakigu guztiok, instituto garai horietan, pixkat burua ere ez dugu izaten horren zailkatuta eta horren artez. Eta bai, aukera bat hori zen, ez? Baneukan ingenieritza buruan, baneukan kazetaritza mundua, ikusentzunezko mundu hori ere tartean, eta azkenean enpresa zientziak ere banituen, gauza hiru magisteritza bera ere bai, kirolarekin lotutako magisteritza edo batez ere, umeak ere asko gustatzen zaizkidalako, edo heziketa bere orokortasunean. Eta azkenean, enpresa zientziak hartu nituen, baina beti ere arrori hor geratzen da, ez? Eta arrori, batek daki, bihurtu liteken, txilipotara, ez? Ez duzu baztertzen? Ez dakit, ez? Azkenean proiektutxoak dira, ez? Orain txapen artikulu hori, gero hurrengoan gala baten aurkezpena, edo atletiko partidu bat tarte izatea, ez? Ez dira, profesionalki egitea gauza handiak dira, baina kolaboratzaile bezala eta noizean behineko gauzak bezala, norberaren barruko hori ere asetzen du askotan, ez? Etxura dekozu, Aitzol, geldi egotea behintzat egiatzula gustatzen. Apurbe salseatea eta atsegin dozula. Bai, ogia, askotan igual akatz bat ebe bada esaten ez dakigulako, ez? Baina, bai, orokorrean, bai gustatzen jako gara eta hona ibiltzea, nahiko aktiboa, abaniko nahiko zabala ere hartzen dut eta gauza askotan ibiltzen naz. Eta saiatzen naz hori, ez? Jendeak esaten aspertuten nago edo tal, edo bizitza monotenegia da, nik esan hori. Saiatu aldaketakin, probatu gauza berriak, eta bai, gero gauza asko deko zuzenean, noizean behin esetzko bat esan behar dozu heltzen ezarelako, ez? Norberaren mugak non dauden ikustea ere garrantziz izaten da. Ez apur bendik nahi dagoen zurekin bebai gogoeta bat edo ariketa bat horri buruzkoa, zure eguna zelakoa dan, ez? Esan dozu, enpresa ikasketak egin dozuz, eta ez dakit enpresa gizona da nitza, baina, enpresa munduan zabitz. Bai, enpresa munduan, ez? Egia da enpresa familiar bat daukagula,
eta orokorrean egunaren egin handi bat horretan pasatzen dut, ez? Bai zenbaki tartean, bai kontabilitatean. Ze arlotako enpresa da? Bai, gure baso ustiaketa enpresa bat da, baso ustiaketa bat, aserrati batekin ere hartu eman edukagu, gero jatetxe bat ere badaukagu, beraz txakolindegia ere bai, beraz pixkat danetik, baina hori kudeatu batez ere, ez? Horrek dinozu eroten duzu egunaren parte handi bet. Bai, gehiengoena hori da, ez? Nire egunerokotasuna galdetu doztezu, nik badaukat ordularian, telefonoan, 6:23 goizetan. 6:23, zehaitiko 23? Ez dakit, horrela jarrita dukadalako, eta 25 askotan, borogia delako, eta 6:20 askarrek iruditzen zitzaidan, eta 6:23, eta egia da, Euskadiko txapelketa bat irabazi nuenean, elkarrizketa bat egin zidaten txapelketa ondorenak, eta zer moduzko izan da zure gaurko eguna, ondorengoa, eta gaur ere iratzargailuak 6:23an jodu, eta goratzen ez, uste dut Imanol Magorri izan zela berriako kazetariak jarri zuela titularra, ez? Gaur ere 6:23. Eta hor esnatu, 7:00 aldean ja ofizinean egoten naiz, eta hortik aurrerako nora eza. Eta hori gitxi balitz, ganera dekozuz, bi aur. Lumetxu. Bi seme, bai. Ja, gero eta koskorragoak dira, gero eta handiagoak, gero eta aurrerantza doaz beraiek ere bai, baina askotan esaten dut, bere buruaz gai dira, gutxinaka, baina orduan eta lan gehiago ematen dute. Horrek bere arreta behar dau, umek bere arreta behar dau. Askotan esaten dugu, ez? Urte bateko hor batek, edo jaio berri batek, dependentzia totala dauka, baina edozeinekin izan daiteke, edozein egon daiteke bere, edozein zaindu dezake, lo dagoelako, ez dalako mugitzen eta. Baina ja 6 urtetik aurrera, 7 urte, 10 urte ja horrek heziketa bat behar du, garrantzia dauka gurasoen lanak, aita, ama edo dena dalakoak, eta horretan ere egon behar da, ez? Eukiten dozu tartea eurekin egoteko edo ataratzen dozu, saiatzen zara ataratzen? Saiatzen ataratzen, ez? Agian igual, nahi beste ez, batzuk esango dute gutxi egioto naizela, beste batzuk ikuspuntotik gehi egioto naizela. Nik nire buruarekin ere, gustatuko litzake denbora gehiago pasatzea, hori hala da. Baina, saiatzen naiz, ez? Behintzat etxean egoten naizen tarteak, eta arratzaldetan, eta horrelako kontuetan, beraiekin egotea, ez? Eta asteburuak nola ez, ez? Eta hortik libre geratzen diren tarte txiki horietan, basara Euskal Herriko aizkolari honena. Bai, hori da, ez? Zuk esan zuna, hori da. Badeko segunaren 24 orduak, nik loari garrantzia handia ematen diot, nik nahiko ordutegi, goiz esnatzen naizenez, gauetan horario txiki parka daukat, umeekin batera iaia lotara joaten naiz, lotaratu entzun eta hortik gutxira, eta orduan, egunaren hori garrantzitsuena hori da, jatea ere bai, asko gustatzen zait eta saiatzen naiz ondo egiten, eta gero, lanean... Ondo egiten zer da? Ondo eta ondo. Bai kirolarentzat, bai dastamenarentzat, gauza bientzat. Gustoko du gastronomia mundua bera ere bai, eta lehen zan dudan, jatetxe bat daukagu, proiektu berri baten sartuta ere gaude, eta gustatzen zait arlo hori. Eta gero, umeekin egoten naizen denbora hori kenduta, batez ere aizkolaritzari ematen diot, ez? Orduan, entrenamentuak zenbat egiten duzu eta zenbat denporakoak? Nahiko gora beratsua da, ez? Zoritzarrez gara profesionalak, ez gara ontatik bizi, eta batez ere, baditugu txapelketa garaiak edo garrantzi gehiago ematen diogun momentu hori, ez? Gustatuko litzateke urte osoan zehar horretara egunero dedikatzea 3-4 ordu, baina zoritzarrez ez daukat, ez? Orduan, txapelketaren arabera, urtearoaren arabera, baina astean demagun, ez aizkolarekin bakarri, baiz eta gimnasioan edo fisiko balantzen edo dena delakoa egiten, astean 4 bat egun egiten ditut. Hau ohikoena da aizkolarien artean, ala aizkolari gehienak saiatzen dira profesionalki edo euren bizitzako muina hori izaten? Saiatzen gara denok. Denok saiatzen gara, denok gustatuko litzaigulako, gustoko dugun horretaz bizitzea eta bizitza atera izatea, ez? Nik esaten dudana, ez? Bizia ematen dit aizkolaritzak, baina bizitzeko hain ez, ez? Eta orduan, gainentzekoak ere antzerako samar, ez? Ni txapelduna izan da horretarako gai ez banaiz, besteak txapelduna izan gabe atera kontuak, ez? Gainentzeko gehientsuenak daukate beste lan bat, beste ogibide bat, beste ikasketaren bat, eta hori kudeatzen eta uztartzen heltzen gara
txapelketa horietara. Egia da, txapelketa nagusien garaioetan saiatzen garela 4 egunetik 6 pasatzen eta denbora gehiago gainontzeko kentzen eta hortxe biltzen gara, ez? Orduan apur bat esan lehika aizkolariaren prototipoa aldatu egin dela? Orain ja beste era bateko kirolaria dela eta beste era bateko persona? Normalean beti izan dugu ez aizkolaria. Normalean Gipuzkoarra edo Nafarra. Bueno, eske hori beste bat da, eske zuk hausten dozuz danak. Hori da, nik hausten dut molde gehientsuenak, ez? Orain artekoa behintza. Normalean txapelduna beti Nafarra edo Gipuzkoarra izan da. Normalean iaia baso mutila, edo horretara inguruan ibili dana. Eta nire kasuan ja etorri da, Bilbotarra. Bilbotarra aizkolari txapelduna izatea ez da oso ondo sartzen. Ez da bizkaitarra bakarrik, ganera Bilbotarra irikoa, ez? Eta hiritarra izan da, beti lotura izan dut ere, nekazal mundu horrekin, baina Bilbotarra, eta gero unibertsitatean lizentziatua ere bai, eta hori, zuk esan duzun, prototipo hori behintzat ez da, ez? Baina, hemendik aurrera ere badaude beste aizkolari batzuk ere ikasketak dituztenak, hirietatik datozenak, belaunaldi normalean gertatzen den transmisio bat da, nire kasuan bezala zen, nire aitaren gandik hasi nintzen, baina badaude aizkolari berriak ere bai, etxean eduki ez dutenak, eta, pixka bat enetik dago, ez? Claro, zu iristen zarenean ordura arte ez da txapeldun bizkaitarrik egon, Euskal Herri mailan esan nahi dut. Ganera zeutinozu, hor belaunaldi, ez dakit talka moduko bat gertatzen den momentu bat izan zala esan lehiken, baina olatu berri moduko bat iristen da zurekin, horrek veteranoengan ez dakit errezeloa da nitza, baina txoke moduko bat sortu zauen? Denetik egongo da, ez? Orokorrean nik uste dut ezetz, nik uste dut, azkenean beraiek aizkolaritzara maite dute gehien bat, eta azkenean, norberak zikloak izaten ditu, ez? Egia da, ni iritsi nintzela, nik jokatu nuen lehen finala, izan zen, ez? Nazabalekin, Olasagastirekin, eta txapelduna handi horiekin. Eta gaur egunean, iasko finalean adibidez, ez nintzen gazteena, ez? Aldaketa hori etorri da, badude aizkolari gazteagoak ere bai. Eta hori azkenean polita da, ez? Nik uste dut beraiek ere ontzat hartu zutela. Baina aizkolaritza ematen duen arren, asto kirol bat izan daitekeela edo, nahiko kirol heldua esan nahi dut, adinean aurrera joan da ere, praktikatu daitekeena da. Alderantzizkoa ematen badu ere, ikusten ditugu eta Euskal Herriko txapelduna, adibidez Olasagastik 50 urterekin atera zuen. 54-55 urterekin ere, oraindik maila honean konpetitzen jarraitzen da, ez? Horrek esan nahi du, eta oraindik ere, lehenengo txapelduna handiak eta lehengoan izan genuen omenaldi bat, eta omenaldi horretan, bebili zen, 75 urteko aizkolariak oraindik barruan harra duten horiek, ez? Eta hori ere polita da, ez? Orduan, honi eusteko eta honekin egurrari emoteko garrantzitsuena ez da hori da. Ez da adina eta ez da sasoi fisikoa behar da, baina ez da hori importantena. Askotan esatu duguna, ez? Aizkolari izateko zer behar da, zer da, edo tal, nik beti esan dut, teknika da. Teknika da, behar duzun hori, teknika ondo mantentzen baduzu eta behar den logiuan egoan, aizkora ezagutu, enborra ezagutu, norberaren gorputza ezagutu, eta aritzea da. Azkenean, aizkora batek pisatu ditzake 2 kilo terdi, 2 kilo, bakoitzaren tamainako egin daitezke. Pentsatezazu, ni adibidez, 7 urterekin hasi nintzela. Horrelako aizkolari batekin uste dut hasi nintzela? Ez, txikiago bat, tamainagoa, gero handitzen doaz, pixkanaka, eta azkenean, jolas bezala unbetan hasi daitekeena, 75 urterekin ere, yoga klase batera joan barrekoan, enbor bat moztu daiteke. Horretan, sakonduin behar dugu, baina galdetzera joanaz, esan duzulako, orain, belaunaldi berri bat dago, azkenengo finaletan ez nazni gazteena izan, baina 5 aldiz jarraian irabazi dozu. Eta horrek, sortzen dizkit bi galdera, lehenengoa da, zerk egiten zaituzu berezi edo segaitik zarazu 5 urte jarraian txapeldun? Azkarrena izan ezelako, txapelketa egunean behintzat, horregaitik bai, ez? Eta gero, azkenean ez dakit, belaunaldia delaketa hori harrapatu dut. Egia da, txapelketa, lehen da biziko 4 txapelketan adibidez, bigarrena desberdina izan da guztietan ere bai. Eta hor, kompetitibagian egon da atzeko postuetan, eta nik gailendu naiz, ez? Batzutan favorito izan da, beste batzutan favorito izan gabe ere bai.
Baina, bueno, askotan nik ez dut gainontzekoenkin konpetitzen, ez? Nik pentsatzen du nire burua. Ia zer egin nuen eta iaz baino buelta bat gehiago bilatu behar diot, edo aldaketa bat egin behar dut, edo nahiz eta txapelduna izan, askotan igual hori enpresa mundutu datorkit, ez? Enpresa baten ere aldaketak egin behar dira dirua irabazten zaudenean. Nahiz eta jendeak alderantzizkoa pentsatu, ez? Dirua irabazten baldin bazaude enpresa baten, utzi gauza dauden bezala, baina orduan gero hasiko da galtzen hasten zaren momentu hori, eta orduan aldaketak ez dira nahikoa izango, ez? Orduan beti, joan behar da berriztatzen, ez? Beti helburu berriak bilatzen, beti motivazioak gure kasuan ere bai, ez delako kirol profesional bat, ez? Eta orduan helburuak askotan berriztu egin behar dira, motivazioak bilatzea ere bai, eta helburua hori da, norberak iaz egin zuenaren baino papel hobeago bat egitea. Orduan, iaz egin zuen formularekin edo iaz egin zuen ibilbide entrenamenduekin pentsatzen baduzu ondo egin zinuetela guztiak eta horrein heldu bazara, zerbait aldatu behar duzu pixkat urrunago joateko. Arriskatu ere bada, ez? Azkenean, aldatu zitezke pixka bat atzerako. Baina agian horrek, ez? Beti motivazio berriak bilatzea, eta aizkolari munduan zerbait eguiko dut, ez? Azkenean ez dakit, golpea izango den, edo teknika izango den, edo nik uste batez ere, guztiaren batura bat, ez? Orduan, esplikazioa ez eta usan beste ondorio posiblea, aizkora ez dagoela bere momenturik onenean eta ez dagoela kompetitita zuri aurre egiteko gaitasunik daukanik. Ez, nik uste dut, aizkora aspaldiko urteetan baino osasuntsuago ere badagoela, esango nuke. Gaur egun ikusten da, ez? Gipuzkoan nolako maila dagoen. Egia da Bizkaian, zoritxarrez, agian, nire maila dago hor. Eta gero azpitik, pixkanaka badatoz, jende gaztea, arrobi hori lantzen ere hasi da, eta hor agertuko dira, hemendik urte batzuk ja lehenengo mailara hurbiltzen ari diren beste gazte batzuk. Eta adibidez, Larrearen kasua, Barakaldokoa da, baina ja Euskal Herriko bigarren mailara iritsi da, eta pixkanaka, bere bidea egiten badoa, ez? Nafarroan Iker Bizente dago, gaur egungo Azpi txapelduna, Nafarroako txapelduna 18 urterekin ja lortu zuen Nafarroako txapela. Beraz, inoiz baten osasuntsuago ez dut esango, baina osasuntsu bai ez, eta Gipuzkoan zer ezagin ez. Azkenen txapelketak, bai Azurmendik, bai Larrañagak, bai Mugertzak, urte gutxitan zehar txapeldun asko daudenean, horrek esan nahi du, nahiko maila ona dagoela ez. Azken biak Ikerren kontra eukidozuz, baina 20 segundotik bera bi kasuetan, afizioantzako positiboa izan leike, zuon bion arteko sortu izan dira herri kiroletan, hainbat kiroletan ganera, pike moduko hori, ez? Bi izar, bi oiar eta euren arteko mokoka hori egotea. Leike ez, da. Edozein kiroletan monotonia bat ez da ona. Edozein agintetan, hauteskundetan, edozein uraletan, edozein kasutan monotonia bat sekula ez da ona. Eta nire kasuan ere ez. Aizkolari bat 5 urte jarraian txapeldun izatea ez da ona. Niretzako pertsonalki ona da eta pozik nago eta harro nago eta horretarako jarraituko du, seigarrenaren bila ere bai, baina afizioari begiratuta, aizkolaritzari orokorrean begiratuta eta edozein arloti begiratuta ez da ona, ez beti behar da aldaketa bat, beti behar da pizgarri bat, jendeari erakargarri, sentiarazteko, eta nik uste dut, azken urtetan polita izan dena hori da, ez? 20 segundutik bira izan direla txapelbiak, eta hor jendeak, baduela har bat, baduela ikusmin bat sortu dela, eta hor dago, ez? Argia da, gainera iazko urtean Larrañaga bera ere txapelaren burrukan ibili zen, momentu baten lehenengo, bigarren, hirugarren, denok ibili ginen hor, eta azkenean, sorteagatik edo esperientziagatik edo... Ja ez daukazu astirik dedikatoriak eta egiteko, bukatu baino lehen eta... Ez, horrelakoak ez. Egin dituen bat edo beste, baina azkenengo bi urtetan bukatu ondoren egin ditut. Bukatu ondoren egin ditut, baina beti gustatzen zait dela, egitea zerbait, baina batzutan ja azken bietan larrita, ez duta larri bili naiz, ez? Orduan, showman puntu bat badeko zuzentzu honean, baina... Bai, egia da lehen esan dugunaren arira, ez? Denetan sartzen naiz, denetan gustatzen zait bai, iritzi bat ematea, edo show bat ematea, edo norbaiti lagundu dian horri, berak espero gabe batez ere, zerbait adieraztea eta norbaitek ulertzen ez duena izan dadia. Esan doztezu, osasun aldetik aizkora ondo dago. Eta etorkizuna ze etorkizun dauka. Eta galdera da, beste dozen kiroletan, arrobia
sortuta dago, eta kirol hori praktikatu nahi duenak badaki nola egin behar duen. Herri kiroletan eta aizkoran hori ez da hain erraza. Pena da, nik askotan esan dut, lehenengo ez daukagu oraindik gizartea ez dago prestatuta horretarako. Gizartea esan nahi duenean, gurasoak dira. Zure seme alabak esaten badizu, aita futbolari esan nahi dut. Juan, ikastolako taldera, herriko taldera edo dena dagora. Pelotari esan nahi dut, badago nora joan. Bertsolaria izan nahi dut, edo biolina jo nahi dut. Badago ingurua, musika eskola bat, tal. Aizkolaritzan kasuan, lehen da biziko, gurasoek esango lukete, 80% edo, aita, 8 urterekin, aita, aizkolaria izan nahi dut. Atutxa ikusi dut telebistan, eta aizkolarekin, nik ere izan nahi dut. Lehenengo, ez da pentsatu ere. Bitu beste gauza bat, Begituz beste zerbait, eta tal. Baina demagun gurasoen 10% bat, badagoela, nire semea da, Aitxol ere 7 urterekin hasi zen, eta horretik baditu oraindik ere 10 behatzak. Utsi dezagun gure seme alabare. Hori konfirmatu lehike? Konfirmatu lehike, bai. Eta gainera, zapati handia daukat, Berrogeita marra daukat, beraz, ez dago arriskurik, ez? Eta demagun 10% horrek, edo 5% edo dena delakoak, esaten duela, bai, aizkolaria izan nahi baduzu, oazen. Nora. Claro. Nora, zuk esan duzuna, ez dago nora jo. Pixka bat, Nafarroan badago sakana inguruan eskola bat, eskolaritza eskola bat, nazten dire, mankomunidadeekin eta landuta eta nahiko txukuna. Baina hori egin barko litzateke pixka bat, ez? Kasu honetan bakarri da, aizkolari batei atea jo, eta erakutsi dezakezu edo lagundu aldiazu edo egurra non bilatzen da, edo nahiko kirol, gastu handiko kirola da, hasiera baten, egurra behar da, aizkorak behar dira, inbertsio handia eskatzen du horrek. Baina, bada nire, esango dugu, hor inguruan dabiltzen asigneturetako bat, ez? Probatzea, proiektu pilotoren bat edo sortzea, eskolaren bat, ez eskolaritzaren zado bakarrik, baizik eta herri kirolako orokorrean. Asko egiten dugu folklore bezala, asko egiten da Arantza, bai Bilbon, bai Bizkaia kasuan orain ari naiz, erakustaldiak, herriko festetan eta tal, baina hortik beste pauso bat lortu behar da, ez? Beste pausotxo bat, urrutiago iritsi ahal izateko, eta badago gainera, herri kirolak badu multikirol formatu bat, oso gaztetan hasi daiteken egiten, gaztetan hasten gara eta 10 urterekin ja kirol baten sartzen gara, eta kirol horretan murgiltzen gara, ez? Eta, ez dakit ze puntutara arte ere hori ona izan daitekeen edo txarra izan daitekeen, ez? Kirol bakoitzak bere baloreak dituelako, eta balore horiek hemendik aurrera ere ondo etortzen direlako beste zerbait edo bizitzaren beste arlo batzutarako ere bai. Eta nik uste dut herri kirolak badituela gauza horiek, ez? Eta gero, pixkanaka, badatoz gero frakaso deportibo horiek, beste kirola askotan. Ja, 14-15 urterekin, ja, jendeak kirola uzten du, eta gaztetxo pila bat, nora ezean, zer egin jakinez, ez dute zertarako balio, eta herri kiroletan tarte hori izan daiteke, toki motigagarri bat, kirola asko daude praktikatzeko, batean eus bazara, bestean ziurazki zure fisiologianen arabera balekoa izango zara, eta gainera, maila izan daiteke altua dagoela, ze markak hor daude, eta gaur eguneren marka onak erabiltzen dira, baina kantitatea basua da. Orduan, kantitate basuan, bertan sartzea oso erreza da. Demagun, bihar lokotz biltzeko Bizkaiko txapelketa nagusian parte hartu nahi baduzu, izena eman, eta finalean zaude. Finalean ja gero ze postu egingo duzun, ez dakik, baina Bizkaiko txapelketa bat jokatzen ari zara. Edo txinga eruten, edo urdiarekin, edo aizkolaritzan lehenengo eta bigarren maila daude, beraz, bigarren mailan hastea, nahiko sarbidea, nahiko askarra da, 15 urteko orain arte kirola egiten ibili den mutil gazte batentzako. Eta nik uste dut, hori landu beharko litzatekeela eta pixka bat... Basabiltzak bat ikastoletan eta? Egin ditugu, batez erakusten eta ez da erreza, ez? Baina hortik saltu hori ematera, nire egunak 24 urte ditu, eta horietako, lehen esan ditugun gauza piletako bat, gutxitzen dugunean edo aukera hori dugunean, egian pentsatuko genuke, ez? Beraz hori esango dugu epe ertain luze batera. Hori da, bai. Hori baino lehen. Hala ere, norbaitek pentsatzen baldin badu,
hori aurrera eraman daitekela, erakunderen batetik edo nunbaitetik, ni laguntzeko prest nago, ez bertan egoteko ez daukalu da denborarik, baina bai monitoreak edo nalakoa formatzeko bai. Amaitzen joan behar dugu Aitzol, benetan pena da oso labur joan dalako ordu erdi hau, baina horra iritsi baino lehen, eta etorkizunera begira be bai, batetik, 5 kirolen formatu hau, hori izan lehike pizgarri berri bat baitere, buelta berri bat honi jentea erakartzeko? Bueno, saiatzen ari gara, ez? Edozertarako prest gaude, komien artean. Baina bai, hori bilatzen izan da pixka bat, ez? Askotan, herrikirolak badu hori monotonia pixka bat, ez? Gozatzen ez duzunean behintzat, edo bizitzen ez duzunean kirol hori, harrijatzaile bat ordu erdian harrijatzen ikusten, jendearentzako askotan aspergarria da, ez? Eta aizkolari bat hogeien bormosten, beste baten kontrari baldin bada, eta oso gertu baldin badoaz, emozioak mantentzen zaitu hor, ez? Baina aldea mantentzen denean, berriz ere monotono bihurtzen da. Orduan, 5 kirol formatu honekin bilatzen izan dena da hori, ez? Bikotekako formatu bat, normalan bikotekako formatu horiek askarrak izaten dira, 5 kirol sartu, aldaketak daude, eta bisualki hori, aldaketak eta nola aldaketak asko diren eta askarrak diren, jendea engantzatuta mantentzea, ez? Baina, beti ere, herrikirolen esentzia eta gogortasuna galdu gabe. Eta horretan ere Aitzol txapeldun, bideo batez esan da, baina bueno. Txapeldun sortutu ginen. Egia da Inar Urrusunok berak lan bikaina egin zuela, eta ni askotan bere atzetik joan nintzen, eta berari eskerri izan zen batez ere, baina bueno. Eta azken Aitzol, eta txapela gehiagoren bila izkoran noiz arte? Edo badaukazu erronka bat jarrita, nahi dut muga bat, non baitera iritsi nahia? Gozamena, norbera, azkenean nik beti izan dut, ez? Aizkolaritzan edo edozein kiroletan edo bizitzako edozein arlotan ere, lanean askotan ez du gozatzen, zaila izaten da, baina joan egin behar dugu hurrengo gunean ere. Baina horrelako hobiak direnean edo afizio bat denean, edo azkenean zure ogibidea ez denean, gozamena bilatu behar duzu, gozamenatik kanpo zoazenean zerbait aldatu, edo zerbait berriztatu, edo zerbait, ez? Eta ni horretan zaretzena, nik ere izan ditut, 5 urte hauetan ez, azkenean aizkolaritzan badaramatzatea 20 urte, demagun 10-15 daramatzatela kompetizio maila eta tartean izan ditut, ez? Aizkolarekin naskatuta bezala, ez? Momentu asko, eta utzi, eta hilabete bat ikutu gabe, eta beste zerbaitetara dedikatu, baina beti mantendu behar duzu gozamen hori, ez? Nik hori beti izan dut hori. Ez da garaipenak lortu, eta garaipenak ere gozamenean badaukate zerikusia, hori txute estra hori ematen dizutelako garaitzarretan askotan, eta begiratzen duzu paretera, eta jarraitu egin behar dut. Baina batez ere hori, norberak osatzea, norberaren barru hori, pizgarri hori bizirik mantentzea, eta berak esango di, ez? Itzaltzen den momentuan, erabakitzen duenean gehiago ez, edo gehiago bai, ez? Lehen esan dugu, enpresarekin lotuta adibidez, dirua irabazten zaudenean egin behar duzula aldaketak, ez? Eta enpresa bat saldu ere, dirua irabazten dagoenean egin behar da. Naiz eta dirua irabazten egon, eta nola salduko duzu orain dirua irabazten, baina orduan da erakargarri produktu hori, ez? Ez du aizkolaritzara eramango, bestela orain erretiratu beharko nintzateke. Orain irabazten dagoenean, hortxe erretiratu eta listo, ez? Baina maila hon batean. Baina maila hon batean, mantentzen dudan bitartean, baina askok esaten dute, ez? Nola jarraitzen du horrek bere maila ematen ez baldin badu, baina gozatzen jarraitzen baldin badu, eta bere maila hori duen adinerako ona baldin bada, zergaitik ez du jarraituko. Eta nik ez dakit, noiz arte jarraituko dudan, baina printzipioz beste urte bete bai. Ondo, segi gozatzen, eta bestei gozarazten bai. Eskerrik asko Aitzol. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.